Bueno, eta zuzenean hauerko nitzateke, eta nire hautza entzuten ari beharko zinetekete, apratuko dut, bazpare. Dilaia dago pixkat, beraz, nire hautza segituan entzungo dut. Bueno, eta zuzenean hauerko nitzateke, eta... Vale. Bueno, barkamen azka, ez dakiziatik mikrolagai dio funtzionatzen, ez dut ezerre aldatu konfigurazioan, OBS-en, baina zoratu da, eta inberri zen dut mikroa, aurikularak eta mikroa dunak dauzkat, eta, bueno, driverra berriz instalatu, eta funtzionatzen hasi dira, besterik gabe. Bueno, jarrituko dugu. Bueno, zona hontan, hori, bueltak ebili naiz, ikusi zute. Eta... Gauzatxoa behiratu behar dut. Oantxe hasiko, jolasakin. Hor, justu bitxo batekin topagea. Vale, ez da akatu behar, porque hona da. Envenenatzen banaute, zeite omen du. Bereke horrekin... nola da, venenoan efektuak entzeizu. Vale. Vale, jarraituko dugu. Joapena bat. Zuzen bagitzeko arazo bat. Oain ikusten nahiko zeate, pentsatzet. Vale. Ba, ikusten nahi zeate. Ba... Ez, jokukoa naukana azuta jartzea bakarrik nagoen zeiten nahi nintzen. Gauzatxoa behiratzen, eta bueno, menua ez dezazuen ikusi, zain egon, hola zazteko. Ba, bueno, jarraituko dugu. Hortaz, hau ez detakatu behar, hone pozoinak entzen nahi. Enberko nukena, bueno, lehenengotik eta behin, hau piztu. Bi hau. Hortaz, oain hemen berak ahun bergea. Junbergea egia esan, nun zeon? Hor bera junbergea, eskaera hauetatik jetxi eta hor bera iritsi bergea. Lehenagotik, deskantzatu ingoet gauzak errekuperatzeko. Bat, espatantzea, bizitza. Bizitza. Ulertze zute, espatan. Vale. Zer monteretan nahi dian. Eskara ontatik ez da. Boztu mate mentza. Ebera mendik. Mendi da eta gero beste bat dago hemen. Ez, bueno, ja hortxe behan dago, lurra, baino nahi dut, nahiko nuken minik ezartzea. Geizteak joan. Ospa.
Justo ibili naiz. Hale, jonpikuta. Vale. Ez da zera. Vale. Bai, argi pizkat. Argi pizkat. Vale, abre piztu. No, hor zerbait da. Zamedi pentsatzet, betiko tokire gotzen geha. Eta pentsatzet hau izango zala justu. Albokoa ez, bai. Hor behiratuko eto baina, hau. Bale, amendik ese maia gero zingo egoa. Eta hor eriotza markazko haude beraz. Zerbetik esateit, hortik ez juteko. Bale. Bale, amendik hau da hori hartzeko. Bale, hori da pozoinan efektua jartzeko armei. Epale. Bale, ja hor behan da. Beraz, saltatu genezake. Ai, erori naiz. Kontuz, edan ez duza. Ufa. Hemen zer dagoa. Oitxe, lehenengo bat piztu behan, bale. Niebla oscura. Hori magia bada. A ver... Vale, iluntasuneko magia bada. Gogoratu goendik, momentuz iluntasuneko magiak efektu askoik ez digutela egiten. Ze eskalatzen du iluntasuneko magiak, beti inteligentzia eta fedean artean bitatik bajuna daukazun nakin. Epala. Bien, rama de antaño fragante hauek bi lortu ditu ja. Bale, hau bai disparatzen dutela. Hemen lase ez dago boza, Beste zona atraguaz. Desfilera negro, baina lister dago boss bat. Hale, hogera piztuta. Hemen, sekretun bat atzeun. Baz. Bueno, hau da pozoinak ja barra bietan bukatzezu, egin da. Eta hemen nahiko ondo ikusten da. Bueno, nahiko ondo ikusten dara. Manjulara jongo da, harima hauekin zen dezakauta. Ze batzuk gerozi
Bo, nibele zigoa. Eta gema dibidat eta pozoinan aurkakoa. Ai, ama. Bale. Bazpare bitzente beti... Oh, frasko ez duzen bat hartu bat, Bueno, nivel bat igo dezakegu. Ez dakit zeigoa. Hau zait asko inporta bi gorri godotzen. Hau berez... Destreza bai. Bai, destreza igo beharra daukat. Berro eta mabi gema debi dauzkat, beraz. Nahi hau eterostea pozoinan aurkakoa. Bale, baina honek ez dauzka. Zein egote dauzka horiek? Honek... Ez dauka. Berentzea, mila harimatik. Bueno, enboz bat dago, eta ero inguru hontan uste dala bigarren DLC-era juteko tokia. Ez dakit. Azia pozoinan festakin. Atean gotezku da, ze. Ikusten nola da giltzean. Txuri hori da beste pertsonal baita ere zona hontan da bilena. Eta kontu zili bertzea behira, estatuak noa idian behira, porque begira ari diren tokira botatzen dut eta pozoina. Vale. Otuz. Joder. Bat erabilikot. Vale. Vale, baina bateratzen da. Magia desente kentzen zion, ez? Markeena jarri ditut horrean. Bai, desente kentzen. Oino, bat emat hor beti bideon bada? Itxo nion bat pozeinajen efektua jeste da. Vale.
Beste magia erabiliko naun tokian nahiko ona da eta borroka egiteko. Epa. Kontuz. Txain. Ez gira eta zeak. Ez. Konfunditu naiz. Nahi nun erabili. Leheno erabiliteten teknika berdina erabilikot. Ze fondako bi horiek ustez potatu egiten dutela. Hale. Baina kendu egiten dut. Ez dut eta berra. Ez dio golpeik eman behiratzeko zehaltzen. Mimiko bat. Xotel, gran arma magika. Xotel zer da? Hau ez? Ze ondo eskalatzen duen zean, ez? Destrezan. Ikusteko. Igitaia ematen du. Eta, hau naukan momentuz. Eta usten magia bat lortu dela bestia. Gran arma magika. Bai, gran arma magika. Beira. Hau ingo etena da. Baina ez. Ez naiz hogera itzuliko ze puskatutako estatua guzti hauek berriz ateratzen diata. Eriztait, NPC-a da. Bale, hemen gora joleizke. Ze bidea da onda. Hemen honbait ez. Hemen ez da. Bale, hau hartentzen zala banekin. Teorian pareta alboan egote banaiz, goiko hau ez diate jotzen. Kontuz. Zer nahi dut behiratu ea NPC badan. Kontuz, pozoin du gabe. Vale. Bale, hemendik ezin gara joan.
Tazos de vida. Antorcha. Magia bat hartu den ustet. Baina nerea da? Oda, pentsatzen nuen zea izango zala. Ez. Oskurua da. Erabili aldezaket. Erabili dezaket. Vale. Kantiezo lata puto izaten amaten. Hau inondik NPC-a da. Ozen. Txikiago ez da izango. Bai. Rai el timido, goratzen naiz, bai. Rai el timido. Hau, zean atera zan, Rai el timido. Esango dut. Errotan ateratzen zan, pozoinan errotan. Venga. Bale, hemendik ezin jajon. Buh. Beh. Bidea. A ber, torri ona. Hemen honen abrokatzea, zean oendik. Epa, magia honenak nahi naiz. Vale, bat, fuera. Vale, ire bai. Escudo grande de oro, vale. Mica. Gaizki beratzeatik. Lista. Motilak etorri, bueno. Vale. Ez da bintzat mimiko bat. Ben. Zerkeria bakarria. Nola jutetea angora. Jo, eta napurtu zait arma. Bueno, egingo deuna da... Ez gara biago dauzkaten, bestela sufritu berko nuke hemen. Bale, hemen dida. Kontuz, Kontuz... Erabiltzen dut, bat baina biago dauzkat eta...
Oso garrantzitsua. Eska jarraitu ingo bet. Bi hau dauzkaten ez. Bueno. Zer egizai hau dizpatz. Arboza hortxe dago. Horren atzen. Txarrena da. Hau. Ez ditela funtzionatzen. Oain. Eta boz honen aurka magiakin bagarrik. Apurtzu ditu bazpare, baina uste hogeran deskantzatutakoan berriz agertzen diera. Hogerara noa. Bala, ezin da erabili honeatik. Eta hemen egongo da. Bale, NPC-a bialtzeko. Ai, egia. Maiula joan behar dira. Bai, maiula joan behar dira ze. Ezpata puskatu entzait. Eta hori konpondu behar du honek. Refortzatu izakeu, bai. Gehiago kentzatet. Ez. Ona. Ta berba. Oendik ez deten gai iratu. Armaura saltzen ditu, maioran armaura saltzen ditun tipoak. Nola inberdan, armaura behagoa saltzen. Bale, eta tipo inbokatzeko tokia zegoen. Horren NPC-erik ez dago, ez. Albat, putzurik ez zapalduko. Ez zertetzeko beste bitxo horiek. Hor ustet ez detela zapaldu. Eta lare atera da. Txarrena da baintzak atera ingoiela. Zulotatik ateatzen zian, zizara moduko dira. Honea etorreko naiz. Handa inbokatzeko marraka. Tuz. Vale. Hemen atera dau. Atzera orain.
Zera. Vale. Ah, bale, hau da txikia. Rai el timido. Ah, perfecto. Rai. Biekin jugo naiz, bozana. Quantos bi hau ben? Uste bihaik ez dira pozoitzen, NPC-ak. Hala, guazen. Hostia. Oh, fragmento grande, soltatzen dituzte. Farmeatzeko toki hona dela mateu, Zelen ere bat edo bi soltatu izkit. Atzera jongo naiz. Poliki, poliki. Baina, hori pertsona bada, oiru NPC-ekin jungo naiz. Ez, zea da. Pertsona normal. Ez da NPC. Bueno, etorrean. Konponduko, arma. Naiz eta igual asko ez da behar, baina, bueno. Bai, hau izate. El podrido es al dau. Uste da ez, el podrido dela. Zeu. Boss honen... izena. Imaginatzen zute, zuta ez hartu, horrekin kontu zibili. Eta magiakin egurra eman. Uste nahiko lentoa dala. Buah, ez diote zer egiten. Magiekin. Oso lentoa da, baina atake potentea dauzkala ustet. Oduz? Az pentsatuet areako zeat atake bat egitera zijoela. Hala. A muerte. Hon bai. Ikusi. Albotik erasuko joet. Batipa raitan ia iga. Amen, min gehien egiten. Meleirako atakea, vale. Ma bosa da.
Ez da zaila, boss errezenetako bat da, jolazekoa, uste. Ez podrido zen. Semilla de fuego hori uste dala arma bat zaiteko, inbuitzeko zuko. Ez bana bergizki, borti da. Hemen gehiago ez da zer, ez? Ez? Hau ezen? Kotuz. Ez naiz fiatzen emezta. Bale. Bale. Bale, hau da, bigarren DLC-ra juteko amendi da. Ikusten. Hortik. Ostia, hogera primigenia bada? Enun pentsatzen hau zala hogera primigenia bat? Ba beira, pentsatzen nun gaur gerturatzea eta hirugarrenare egin dugu. Zona hontako, zona hontan zaila da etortzea, porque pozoinakin edo juntasuna zea. Baino, bosa oso erreza da, boss finala. Oso erreza da. Ikusi zute, ez naiz build fuerza bat edo destreza ez daukat, eta ze errezk akatu den. Oso erreza. Ba, bueno, hau da, bigarren DLC-erako sarrera. Lehetu ingoitu inskripzioak. El camino al dominio del antiguo rey está prohibido. Los invasores se enfrentan. Horire aurrekoan bat zegoen, ez? Hau da desberdintzen dena. Bestia rey de hierro y princesa fundamental. La ciudad del rey hundido duerme, así como el dragón en su interior. Badaki DLC hau zein dan, eta baki dragoi hori zein dan. Eta ikusiko zute. Ba, bueno, laugarren, hirugarren boss principaletako eta keuta. El poderio. Perfecto, jo, ez nuen espero. Pentsatzen nun, autak ero zegoela beste bat. Perfecto. Itxoen behiratuko da streamina. Vale, ba, jarraituko du. Nibele zidoko naiz. Bai, ja bakarrak gehatzen zaitela zan dit. Saltatu dut baina. Hortaz egi behar dugu, bizitza pixkatiko behar dut. Energia gutxi jogotzen zaigu. Ze berez magoa nahi zenez. Hortaz. Hombre, ez pentsa, euneko bi egon zautzera da. Igual bai, hemen pare bat igo berroko nituzke. Bueno, beste nivel dat igo dezaket. Ze zeurut bai, bauzkat. 800. Eta izango da milako bi. Bai. Hortaz, alma de poder bebeira. Fedea, pixkate gotzen joan behar dut. Berrogeia ondo dau momentuz, inteligentzia. Gehiago ez dut berra. Behiratze falta zait hemen, beste tokitik jetxizkero, ze demontre daun. A ber. Ez dut ulertzen zeatik ez ditu hon, saltzen jartzen gauza bereziak.
Ez dut ulertzen zeatik. Ez ditun jartzen. Bueno, harima asko ez dauzkat eta zehetuko naiz. Zeiten jutea. Toki hartara jutea. Bale, lehenko saltoa ja ezin dut. Anillo bat berda. Bale. Ze jakitean ahetan dit noa juten zan. Bale, bideatzen deu. Maiula. Jo, ez nun pentsatzen, gaur hirugarren hogera primigene goben nula. Ondo. Vale. Hortaz, engo detena da. Jun behar duen zonati zeitu. Ez, txano. Piedra azori zedozata horiek desiente hartu ditutela ustet, así que arroiekin zematen diten. Hori beste batean egingo dugu. Ikusi zute zertarako. Nahi dut egin baino, ezke hor bat gaztatzea, ramadi zia fragante horietako. A ber, nan daude. Jo, Bi dauzkat baino, ramadi antaino fragante, ez ditu gaztatu. Hiru objeto emango dizkigu, hortaz. Látigo antiguo. A ver. Leheno bat banauken. Ostra, ez da bate txarra, Berreun dago eta mailu. Destresan bezkalatzen du. Huekoen kontra bai, hau, zeurunez, ez zia izangoa, PvP-erako. Alare berreun dago eta mailu kentzeitu, bo. Hau, karmesi. Gran martillo del demonio. Berro eta mar. Ba, baina hobeago da, Jo, Bueno, bai, jungo geha, jun behar duen zona. Laugarrena eta azkena. Ba, azkena, gero jolaza, ondi pila falta da bokatzu da, Eta hiru DLC-ak ez ditut ikuturein. Hiru DLC-ak ia jolaz osoan hainbeteko luze dia. Así que imaginau. Eta zen jun behar geha, amendik. Gaina rama de antaño fragante horietako bat, oin ustet behar dut dela.
locked up, you see, by this god-awful statue. Heavens above. Who thought it a good idea to put it there? Oof, I'm in quite the pickle now. See that statue? It just doesn't seem quite... Hey, you don't think a real-life person... See that statue? Hey. Beh. Vale. Bere zona hau errezagoa zen, eta hau inber genuen lehenagotik ura baino. Bale, bueno, ura inbadago, perfecto. Hau errezago ingo zaigu. Lasai. Talisman de doit. Nola, noiz tilertzen dira hoi, Jo, ezkio, bai, baina errodatuta, hoi berez ez dira lertzen. Magiak ondo kentzen dira. Kontuz, Eserita dauna da... Behakin ez balitzake bezala gauza. Epa... Listo. Bale, bi hauek espatakin enditzazket. Gora ezin gea igo, ez? Bueno, hau da... Ezaten zuen estatua tipo horrek. Baina nahiz diogu atakatu hor. Deberatzen dezuten bezala pertsona, Guztia ulertu jot. Bai. Bitartez hau ingoet. My name is Rosabeth. Thank you so much. Oh, you're that traveler. Nola? I still haven't thanked you. Well, I'm quite a hand at pyromancy. So perhaps you... Egia, piromantikoa. I was attacked and turned to stone, I think. I owe you my life. Oh. I hate, but... Just, do you have any clothing? I'll take anything. Whatever you don't need. Anything at all will do. Just put it on the ground. Vale. Errepe daukatena. Hau ez dut ibiliko eta hau farmeatu lehizke errez, hortaz. Hau mango jot honen ekipazioa, Caballero de Alonena. Ez. Uste eta hau dala.
Bai, horren, zea. Bi aldiz daukat, autorren deierron lortzen dira, baina, bo. Eundaka nahi zen ezke. Hau. Eta hau zen ez, espatxon, bai. Marrura xa. Bai, total hori farmeatu bitin leizke bera. Etxoen, zertzan. Bale. Piromantzia batzuk behiratuko ditugu. Zeria hasi gaitezketa. Baina inteligentzian eskalatzen du beraz. Hobatuko dugu. I have my his name I was when he set out for Drang Lane, but he was I'm rather unskilled, my lord, but oddly, what we're fascinated by. Why can't I just focus? Oh dear, it's hardly my place. Pasatzen deze, beste tipoakin ibili nintzanean, aurreko partidan, amendi pasan nintzen. Eta orduan ikusi genu. I was fascinated by sorcery when he set out for Drang Lane, but we were separated. Thank you so. After I change into this, I'm not sure where I'm at, but perhaps Majula is. Bale, hau Majula juten da. Zeurenik aponek egin zuen. Ze aponeko egin behira, zea botatzen du. Veneno. Eta horrek zeiten dizu malefizioman eta petrifikatu egiten ze. Bera, nola, azte zaiten igotzen. Ikusten, igotzen. Horrekin petrifikatu egiten ze. Hau da, malefizioak egiten dizuna da. Aurrekoan Dark Soulsen partida baten nabil. Dark Souls behin pasadet eta oinain ez berriz pasatzen lehenengoa. Eta lehenengo aldiz malefizio zentzila. Goraino igo eta horrela akatu nintzela. Hortaz, goraino igotzen denean eitezea, akatu egiten zea. Eta zeite zeanean, berriz sortzen zeanean, bizitza ardiraino aukazu. Eta erosi bat duzu gauza bat. Zeiteko. Bueno, hemen, zeba dago. Ez que zona hau ezautzen dut. Vale. Piztuta. Perfecto. Sei dauzkat, baina zazpi. Majula jongo da. Zorik lehen bailen jarri berdat. Neska hori horregongo da. Beira. Hemen. Ez da etorri? Zerraro? Oa, hemen goian da? Ez. Ez eskaileran. Hemen pare hontan da. Ez dakit oindik etzan etorri. Hauna. Logra bat saltatu iti, igual ontxe jungo zen.
Zer dira bi barra hoie? Zer gauza raro. Vale. Edu? Ze hau, tipo hau, ez da mostro bat, pertsona dala emateu, ez? Alare eraso iten digu. Niko arraro da. Zatenen itzana. Bale, hemen ez dago jada, erten da. Oin hortik ezin geha pasaia. Bale, zerrez. Bale. Ez da sekreturik. Coño. Bat behean, bestea hemen. Niz da izer daut jaten. Biografiko horiekin. Aurrera jarrituko dugu. Banakin zerbait zegoela, nintzen gogoratzen bakarra zegoela. Batek idatziko zuen tonteria eta besteak errepikatu eta errepikatu. Vale, ezin dago. Kontuz, harriak ematen dute ez dula zerrein behar, baina desentek entzun dut. Hau pozoina sartze dute, ikuste zuten ez arma berdez daukate pozoinakin inbuituta. Vale, bestean agroa hartu. Eta goian bestea da, izkutuan. Mira, harriak. Bueno, igual askoz diatek enduko, zaperez. Berez hemen lehenago pasar nintzalako. Hortaz nivelez gora honi junez. Pentsatut atazkatuta gaiatu nahi zela. Ez hori. Tonto nahitatik ezki atera zait. Beste galare jaten zitzen du. Vale.
Jendeak ibiltze ditu tontakere batzuk idazteko mezu horiek. Bale, jendeak paso egiten du horiegantik, eta ere ustez atzetik harrapatzen diotela. Bueno, hogera bat segituan, ez dakit. Ez dut oso ondo ulertzen hain gertuan bi hogera gotean zentzua. Hortik jun laizkeu, eta... Hemen dijongo gara lehen gautik, gauza bat egitea. Han behira zein etorriko zen. Jolazan azira nolako bat akatu benu. Pentsatzet hau pixkat. Ez... Uff... Montuz, harrapatu gabe, gatu. Mierda. Bi bota erdizkiot. Ze? Azkeneko golpeak inpetzatzen una akatu diten nula. Testeta gatu. Pixel bateko bizitzara gatu da. Joe. Bueno, mentzat hogera bertan daukau. Bete, hemen. Ez da hemendik, baina hau garbitzea nahet. Lehen bailen. Ui. Nahi kentzen dira. Eunda lara eta oskentzen di honek. Hanek eunda irutan eretzi. Bantzeko parezido. Zortziko horiek kenduin behar ditut, ez dia hona. Hone berreunda zazpi. Oain bai. Vale. Eraztun bat jaso deu. Antxe behituko deu. Zertak joman. Anillo de lágrima. Ocasiones. Hau. Me. Bueno, las gana atakeko pertsona bat. Bereziki. Bueno, hau geroago etorri bertzea honea. Ikusiko zuten noiz. Tipo baka dezakegu ez? Olako beste ate bate gauratzen maziate azira xamarrean.
ikusi genuen. Dana zer ikusi hauka, ulertuko zute bere garaia. Laizter izango da. Zaten dit, presentatzen balorrei. Hortaz guazen. Ogerara. Konpontzeko polvo reparazioan horiek. Non saltzoten dira. Bai, maiulan. Bisita txiki bat ingo du maiula. Baina mendik jun behar geha, ikuste zute. Amendik, belaino da onontatik. Nahi tuta hautzoiek eukize... Ze borrokara arma hori bakarri euket. Ja. Una. Beste guztian niko porkeria, ja. Ez, honak ez dauzka. Hortaz, errera gauko bidu. Hara honek zerbait saltzen du. Vale, huekoei. Vale. People these days. Nun egon? Amen. Bueno, ikusiko zute, zona bat magoa izateko into, zona txartxarrean sartzen daiz. Bueno. Hor da, zuek ez da nola ikusiko zuten. Baina pelikula kontako izuetet. Ibili nintzen hemen zean, nola da. Aurreko partidan, hau pasan nuen. Zona hau. Aber ikusten dan. Ikusten hor, silueta hori. Guk olaiz silueta ikusten du, baina berez fantasma bada. Eta hortaz, barrontza duenean, ez dezu zer ikusten. Hor jodio. Eta barroa sartzen geanean, nola ikusten da. Iaz da ikusten. Oantxe momentuan ez dakit nun da un tipo hori. Bale. Eta zin ditut fijatu, hori da txarrena. Txarrena ez daudela bat, asko daude. Horda, zen berdaguna da, itzulia. Bale, hemen beste badago. Eta asko kentzen dute. Txarrena da, batzutan zeti zuela. Atzetik etorri eta atake kritikoa itizu. Bale, hor bat da. Moitu da. Berez paso indezakegu, baina objetua nahiko ona dago. Amen. Gaina txarra da toki hontan, batzutan azaltzen dira internetetik dabilen jendea, internetetik. Gure bezala dabilen jendean itzala.
Uf. Kontuz. Kontuz, ez dut ikusten da non sartua. Hemen. Coño. Vale, antigua... Anillo del sol. Bizkarra jarri paretai behira. Kritikoa zeiteko. Hau. Bueno, ondo dago. Jakin berkona da zenbat egin behar dizuen lertu aurretik. Ui. Beira, hor ikusten, hau, intertetia hien tipoatena da. Beira nola atorren. Hori da arazoa, ikusi zute. Hemen irikitzen aztezea, begira azten zea, jaso esuna. Hau atzetik etortzen da. Vale. Anillo de kloranti gehi bat. Klorantia erabiltzen dugu. Ez? Bai. Kloranti gehi bat. Oentik gehiago errekuperatzen du. Estamina. Perfecto. Hortaz hemen dikungo beda. Uzet erdialdean badaudela objektu batzuk. Momentuz engo dugu periferiatik jun. Eta inberdet, amendik, eskuinea, bai, eta hoguela badago. Vale. Oin itzulingo ea, Itzulingo ea, ze objektua dago oso ona dana. Eta urartu berra dago. Ba jarraitzen dugu, eskuiko aldetik. Itzuli oso ematen. Hau gertu ikusietela da. Bale, hemen da. Ostro, justu amaritena, pentsat bi itorri zezkitela. Kontuz. Ez dena imaginatu zona hontan PvP-a nola izan daizken. Zona hontan inbaditu eta erastuna jarri zuriz ikustekoana. GG. Alma de caballero orgullosa, vale. Ez... Hau da, tokia. Zatetena. Leave me be. I like it quiet. Leave me be. Ai. What business have you here, traveler? Bizkarra maten diot, You may call me Vengal. atake bat emate tortzen badare. In this sorry state. 'Tis rare to flap these gums. This is pleasant. Long ago, I was hired to defend the kingdom.
for a long, brutal fight, and then somebody killed me. Or so I thought. I came to and found myself like this. I don't know what explains it, but it's not so bad, really. Now I watch the days go by and gaze at the night sky, thinking of the finer things, far removed from war. I'd grown weary of battle, but did not realize it until now. Vale. Momentan minimizatu pantalla, behitzeko gauza bat. I know not what brings you on this journey, nor will I deign to ask. You may bear a great burden, don't we all? I prefer to stay my distance. But I want to warn you of something. My body. I see visions. My body, headless, raging without me. My body wielding my sword, a sword forged only to kill. My body will show no mercy. If you see the wretched thing, stay far away. Bere gorputza hortik dabilela I learn new things every day. Things never learned in jendea egurra ematen. And thanks to you, I've recalled the joy of conversation. If I can help you, if you require something, do speak up. Ez... Autoki hona dia bi gauza hauek erosteko, porque infinitu hauzka. Ez da txarra, Erosin gut. Bosan aurka. I cannot lie. Sometimes I was a hired hand, yes, but we soldiers stared death in the eye together. And for His Highness, I am afraid. But perhaps it's for the best. We knew not what we fought for. I was born in Feroza, to land in the when I was born, Pasa egiten dut. we were already mired in prolonged. Eventually, our kingdom fell. It's been a sellsword ever since. All I ever knew was war. What a fool. I am grateful, but such content. Why must not? Thank you for lending it. Here, Honegatik. take these. Go along. Farewell. Flipa. Handik gauza ondo egiten zeitzen dugu. Eta rodatuta perfecto egiten dugu. Ustet, naukan, hau. Homber, pixkat galtzen dutela ustet. Abiaura hori. Baina eska resistentzia pila bat, edo defentza pila bat igotzen zaizkit. Hau maskaraik onenetakoa da, jolazeko. Hemendik jarrituko dugu. Itzulia segituan bueltatzen, eba amaitzen da. Mira, amaitu dugu. Ikusiko zute ez tokitara iristen gara. Lehenoko tokira. Itxoin. Hemen ezkerretik. Hemen ezkerretik noa jute gara. Hemen daude, arkero, hemen. Eskudoa.
nahiago eta gu. Mendik no jutetzen. Ez goratzen. Pila bakentzen diet. Eskudakin daudenen ez. Oinez azkarra dira. Kontuz. Hau ez da etorri. Etzatzen nu behatz. Titanita zenteiante bi. Ezken ez gogoratzen amendik noa jute ziren. Bale, bai. Amendik iritsiko ea, piztuet ba hogeira bat. Belainoa pasauta gero, toki hartara. Toki hartara iritsi lehizke, o belainotik junda, arriskatuta, o amendik. Hortaz. Uste duintza. Beira, honek ematen du, zea dala. Internetik garen tipo baten zea, itzala ez? Ba ez da. Kontuz. Vale. Da ezin den markatu. Oina, ja. Vale, eskudari bi aldiz daukat. Vale. Eta eskura bazan... No. Niretzat ez da. Eta amendik uste dala hirugarren delezera juteko tokie. Busca almas más poderosas. Bale. Bai, bakit. Unbergea zehara. Ez da amendik, Toki hartara saltzeko tokia. Amendik bakit usten nondia. Unberdeu... zango dut. Hor belainotik pasautako tokia hartara. Baina, bueno, amen, zeatik jongo dea, ugeratik. Hau eta gotera bilikot. Ona. Behitu beharko nuke baitare, armaura bat baldaukaten pisua pasatu gabe. Hobe hauek. Hau nahiko pufoa da. Bueno, zertxo edo beha. Hau behago da, baina behitu zen bat pisatzen. Ez ondo naho, horrela. Hau uste Dark Souls normalean ez zaudela. Oen jarrituztela. Dark Souls bian ezanet, Eta Scholar of the First Thing ontan jarrituztela.
Coño. Vale, maldizioa. Hori toperaino jute bada, petrifikatu itezea. Ezin ditut aportu. Bakarra ukat ez dut egingo. Atakea. Honek atakea dauka? Bale, atake berezia dauka, errobatu eta eiteko. Bale, hortaz. Uste, zenbat aldatuten hau eskola Rock the Firsten berzola etzan da. Bale. Ona etorriko naiz, hemen maldizioa ez da ota. Mariposan llamas da antortxa bat eman ditela uste. Vale. Mierda. Maldizion hemen beste eran batea da. Vale. Etxaina, hau alda. Bai. Eta hau hartzen badet. Vale, maldizioa. Vale, hortaz hemen maldizionak beste erabate funtzionatzen du. Hehehe. Vale, arman bat elektrizistatiaken inbuitu dezakegu. Guadaña oscuridad. Oskuridadekin eskalatzen du. Ezeatik ezin deten erabili, indarra hogei eskatzen durako. Etxen, hemen porratuko et. Bale, hortaz...
ezin dut erabili. Ez. Hemen enetzen agoratzen nola zen. Bale. Eta mendik itzun daiteke, bale. Ez dakit hori komanidan akatzea ez. Así que behiratu ingo dut. Vale, txaina. Vale, ez da atakatu behar zen NPC, eta gaina amistoso eman da. Kaitxuratik ematen du txarra hauza izango gara, baina ez. Hau jarri aldute hemen. Aztu hemendik ez guaz. Gero. Ez dakitena da, jolasean neko rama de antaño fragante, bai fragante daude oianak zeiteko? Irekitzeko? Hola, olako danak irekitzeko? Ez dakitena. What the fuck? Ze? Eta non dago hauntzi hori? Nertzez buguen badala, ez da normala. Ez da normala, berez, ez bada osea, ez du maldizio jarri gara. Uff. Hori eta. Vale. Kontu ze doratu guztiet fuerteagoa diala beste baina. Aterako gara hona toki zabalea. Hori eta.
Ez dago ezer, Uste nun bat? Ez hausetzi, ez nuen nahi gertatzea. Sartu, sartu. Hombre, gauza honak daude, hemen. Baina toki arriskutza da. A Bale, hau irekin berdeu, como zea zaten dana. Ze hor gauza oso garrantzitsua da. Kontuz. Bueno, egiten duna, likido honek egiten duna da zure arman durabilitatea eta armaduran eta jetxi. Behiratu berdeta ateuna nola iriki berdan, ze hori bai ala behiraki berdeteta. Bai, seguru. Koño, eta hortaz nola jute zinen. Ara? Horra nola, nondik juten zinen. Vale. Hemen hogera dago. Jarraituko dugu. Hortaz, nondik eroi naiz? Bai, amendik. Hemen, fantasma dago. Bi zauden. Kontuz. Kontuz. Ja ez dira tapa, bi. Ego bat, ez da tapa. Vale, va fora. Eta hona, etorriko gara, ze. Honek
Jakin nahiko naskatuta nago. Kontuz... Ez fijatze hori... Joder! Dark Souls bian hauek ez zauden hemen. Eta toki hau bastante zerrazagoa zen. Baina nik usten danez... Magiak asko kentzen zion haue. Hale, akatua. Zona hauetan nahi nun, zea gabe. Akatu gabe, bueno. Vale. No. Orgoia behitu dugu, ez? Ez zagoen ez zerra. Baina akatu gara duzkat. Banaka ordea. Joder. Vale. Zein dan bietatik astunen amaten du. Itxoina, pentsatzen hau pertsona baten itzala zala baina ez toki hauen dute mila aldiz zailagoa, guain. Ez hauek ezin fijatu ahal izatea. Venga, beste bat. Kontuz, bentsa kritikoa zeitea. Vale.
Vale. Errez. Vale, hemen dizan. Masa de alma dirigida. Hori inondik eneritza magia da. Magia magoan zat gaina. Hau. Hau oso hona dala ustet. Hau oso hona dala. Look how far this undead has wandered. And a very fit undead you are. A bit too alive, but with a darkish shadow. Yet still unprepared for a deeper dark. And like every undead, you have no future. Oh my, don't mind me. I'm just talking amongst myself. But if you find a need for a truer dark, Horrekin uste pakto bat egiten dara. we shall. Iluntasuneko izan dezke. Dark is still nascent within you. The dark is Vale. Por cierto, bat erabili berdet. Zeon toki batera jombrugatu. Alere ez dakit nondik atea irikitzen zaion bestiai, eta urain berra dago atea irikitzea. Hemendik eroi naiz. Ui, ia gaina berriz eroi naiz. just wait, you dirty rat. I remember you. What? Don't you scare me like that. I thought you were him. Gogoratzen, toki baten kartzela moku bat ogera zegoen, eta barruan, hola, alako iglu txiki bat bezala zen, barruan ogera bat zegoen, eta ate bat iriki berri izan genuen giltzakin. Eta tipoa zegoen entzerratu, eta uste tipo ura dela. Bastard with a ring lives in Brightstone Cove down the way. I'm gonna find him and settle the score. Nobody insults me like that. For the good of the world and for my own honour. I won't let that bastard live another day. For the good of... I won't... Vale, errepikatzen hasten da. Nondik ez dakit ordea? Nondik? Hau NPC-a da inondik, Bale, bar bossa da. Etxan, behiratuko dut, bossa nahiko nuke, ja, bukatzeko, ze hori,
Erreskatatu. Vale. Rama de antaño fragante bat erabili berdet. Baina eski hau bai alabe erabili berdet. Hala, zein dan. Barkatu bideo bat egin naiz ikusten. Zena oso buru zein dan. Vale, bakitzen da. Da... Eus. Eta katu inberdot hori. Hortaz, guazen berriro ere. Sartuko naiz amendik nahiagot eta ikusi guztute. Amendik ez, beste zulotik. Ze hortik sartzen naiz apo guztien artean. Aldiz amendik urrutitik desfatu lezket. Bat horrela ematen du, ez? Bazen bera... Txuri horrez ez susto manditen. Ah, bale. Bat gaztatu eta bat lortu. Perfecto. Thank you for helping me. I am Onyx. I owe you some form of thanks, but have nothing for you at the moment. If it would not trouble you, could you visit my abode just down the way? Thank you. I believe that I can be Vale. Honek egingo diguna da
Zaitu nuen kanpoan. Arima batzuk besteekin ezin duna objektu bereziak emango esik. Zenbait arimakin ezin ditun objektu atzu lortu. Honekin lortzen da. Eta magoentzat espatek honena, armaik honena espata bada, honekin da. Hori, ez da NPC. Hortaz, ez tetzeaingo, hogeran utziko, baizik eta bozan sarreran utzikoet, ze bestela guztia itea berriz, fantasma guztia, bai itea berriz, Preston pereza mateit. Eta hemen utziko ate hontan, ja prest, urrengo zuzenekoan, zeiteko. Boz hau garaitu eta aurra jarraitzeko. Hau izan da guztia, lehenengo partea zuzenekoan arazoak izan ditut. Baina bigarrenkoa, ja, pentsatzen, nire ustez ondo indetela, 3. hogera primigenia indeu. Ez nun, gaur pentsatzen nun 3. hogera primigeniatik gertu ustea gauza, eta lortuta dana indeu. Eta hemen desente abantzatu deu 4. hogera primigeniara. Eta bueno, hau izan da guztia, eskerrik asko ikusteatik, eta ale, aio.